Euskal Herrian t-shirta gintza aski garatua dugu. Ez da dudarik serigrafia teknika ezagutzen duzuela. Baina ideiarik ez baldin baduzue, Lucas Petrisansek bere taileraren ateak ideki dizkigu. Soulis, c'est une marque de vêtements que j'ai lancée il y a maintenant 4 ans et pour laquelle en fait, je fais surtout le travail de création, donc je fais du dessin et de la sérigraphie. Eta esplikatzen alde guzu, pixka bat, zer den argizuriren filosofia, nola definituko zinuke sortzen duzun hori? Déjà, dans la philosophie de la marque, c'est de faire un peu tout moi-même, à petite échelle. J'essaye autant que possible d'être éthique dans ma démarche. Donc pour ça, je travaille notamment avec un atelier qui est au nord du Portugal. Et donc ça a deux avantages d'un point de vue éthique. C'est déjà les conditions sociales de travail qui ne sont pas les mêmes qu'en Asie, par exemple. Et l'autre avantage principal, c'est que cet atelier il travaille qu'avec du coton biologique et européen. Zure enpresarentzat lan egiteaz gain, lan egiten duzu ere beste bezero batzuentzat? Marrazkiak sortzen edo... Oui, alors à côté de la marque, je suis graphiste en fait. Et du coup, je propose dans le cadre de mes missions en graphisme la personnalisation textile. Et la particularité, c'est que je propose uniquement le catalogue issu de ma marque. Donc c'est mes textiles vierges issus de l'atelier de confection avec qui je travaille. Mais pour moi, ça avait plus de sens. C'est aussi porteur de valeur et d'une certaine qualité. Donc ça me paraissait pas cohérent de travailler avec du Made in China sur d'autres projets. Et puis à côté, faire ma marque avec cette qualité-là, quoi. Il faut être partant, mais la plupart des gens, ils sont sensibles. Et quelque part, c'est un argument de communication pour certaines entreprises. Donc là, j'ai mes deux couleurs. Ça c'est le vert. Okay. Et le noir qui est pas beau mais... Okay. Segur gira zuen armairuetan kausa baten sustengu zerositako t-shirtak dituzuela. Horietatik asko, serigrafiaren bidez inprimatuak dira. Euskal Herrian egia da, hainitz t-shirtak ekoizten ditugula, hainitzetan musika talde batzuek edo elkarte batzuek mundu hobe baten alde edo kapitalismoa kritikatuz t-shirtak saltzen dituztela sosa egiteko, kausa batentzat. Baina, egiten baditugu etiketa horiek, hainitzetan Asian ekoiztutako jantziak dira, baldintza biziki txarretan, eta beraz kontra esanak badira jende horiek, elkarte horiek edo defenditzen dituzten balorean eta proposatzen duten atzaira bidean artean. Posible da, sosa ateratzeko t-shirtak saltzea, baina modu etikoan ekoiztutakoak. Je pense que c'est un peu l'incohérence dans laquelle on est aujourd'hui et qui fait qu'en fait, il faut que la mode éthique se développe pour qu'on puisse vendre des t-shirts à des prix assez raisonnables pour pouvoir s'en servir pour des causes comme ça, par exemple. Une association, elle n'a pas de budget pour pouvoir s'acheter des t-shirts à 30 € pièce pour, je sais pas, 50 personnes. Et ça, c'est tout à fait compréhensible. Donc on est un peu un entre-deux où je pense qu'il faut développer encore l'industrie en Europe, par exemple, pour que les prix baissent un peu par rapport à aujourd'hui et que il faut encore que ça se développe pour qu'on puisse arriver à ça. Mais je pense qu'on n'en est pas encore là et on ne peut pas en vouloir à des gens qui fonctionnent comme ça parce que c'est des causes aussi qui sont différentes. Sartu behar dut? Comme ça, tu l'enfiles là-dedans. Bai. Donc tu mets un petit peu d'encre ici sous le visuel. Voilà. C'est parfait, tu peux en mettre un poil plus à gauche pour que ça... Voilà. Estetikatik haratago, gure jantziek eta kanpoko ikurrek asko salatzen dute gure nortasunari buruz. Kidetasunaren erakusle ere izan daitezke. Ja, bikain.
gizakiak animale sozialak gira. Bakoitzak, bakarrak eta bereziak bagira ere, ohartzen ote zaizte gure nortasuna, itxura, jantziak, mintzatzeko manerak, gustuak moldatzen dakizkigula, besteengandik onartuak edo desberdinduak izaiteko, batzuetan talde baten kide sentiarazten gaitu, besteetan jendeengandik urruntzen. Zuek zer diozue hortaz? Nola oreka atxeman norberaren nortasuna eta taldekidetasunaren artean? Orduan, esplikatuko dugu pixka bat ariketa lehenik. Kolaketa obra kolektibo bat eginen dugu. Beraz, ekarri ditugu kartoinak. Guk hautatu dugu kolorea, kolore honen gainean kolatuko dugu. Eta beraz, baduzie materiala zuen aintzinean, badira jadanik moztok izan diren irudiak, testu zatiak, baina badira aldizkari hainitz ere bai. Gai bat eman dugu, edo erabaki dugu kidetasuna izena zuela obra horrek. Beraz, edo zer gauza bururatzen balin bazaizue kolatzen alduguna, identifikatzen duzue, mozten duzue, eta nahi baduzue baztertzen alditugu, eta gero kolaketa eginen dugu, hautatuta ze gauza kolatu nahi dugun. Eta seguraski, obrak zentzua izanen du, kideak zerbait hautatu baitu, eta besteak ikusi baitu. Dena konposatuko dugu elgarrekin beraz. Esplikatu nahi baduzu. Edo ez. Beraz, gaur bildoa gira kidetasunaren aipatzeko. Bada esaldi bat aski famatua dena da gizakia animale soziala dela, ezin dugu bizi besteak gabe. Eta naiz eta bera bakarra izan eta berezia izan, azkenean gure itxura mintzatzeko manera, gorputzaren ere mugimenduak edo estetika, jantziak, azkenean hautatzen ditugu, bideratzen ditugu talde baten parte izaiteko edo kontrarioa talde hortatik kanpo girela gertarazteko. Batzutan kontziente gira gauza horietaz, eta batzutan bat erez. Ez dakitzuek hori buruz pentsatu duzuen, azkenean ze jokatzen den horren inguruan, edo justuki, zerbait bat duzuen horren inguruan ejaiteko. Egia da, aipatu dugu lehenago, baina reportaiak aipatzen du nola janzkera bereziki eta t-shirtak Euskal Herriuntan, baina pentsatzen du mundu guztian erabiliak direla mezu baten pasarazteko hainitzetan. Pentsatzen dut, hola ikusita badugula denek, baditugula gure t-shirtak utionak edo gauza batzu zinez hori erakusten dutenak, ez dakit zuei zerbaiti pentsarazten duen. Uste dut zuk zure... Nik t-shirta indut. Hau da, orain ere musika proiektuaren kamiseta. Nola izena du? Black Hio. Hau da, Japoniarekin kutsu handia du, Hio kaskalabra esan edu Japonieraz. Eta hemen sartzen da pixka bat, nire baitan dauden gauza asko, ez? Dela Japoniak ego pasioa eta musika dela pixka nire emozioak bideratzeko tresna. Orduan hor, bilakatu da honetan, eta nirekin eramaten dut beti gainean. Ze musika mota da bakatu baina? Musika pixka gorra, stoner metal edo olako estiloan, eta hitza denak ere, joaz pixka Japoniako folklore buruz, eta pixka nire mundua hor izladatuta. Senditzen duzu justuki zure musika gustuak edo zure janzkerak edo zure itxurak eragina duela zure eguneroko bizian eta... Asko eduki zer ikusia, nire Hondarribia beti izan da olako herri txiki, nahiko religiosoa, familia ere bide hortatik zijoan, orain ez, eskerrak, eta hori, ziren estandar batzuk bete bat zirena, eta ni hor kanpon egon, eta hor eduken nuen Iruñako bizilagun bat, hasieran, eta gero beste tuterako batzuk, eta haiekin hasi nintzen entzuten beste musika mota, arreba zarrenak entzuten ezuna, eta hor hasi zen heavy metala edo hardcorea eta beste musika estiloak. Eta hor topatu nuen alde batetik emozionalki edo zerbait lotzen zian edo bihoratzen zenula zera berdinean, eta gainera estetikak ere erakartzen zian asko. Ze ni nintzen aurra, naiz, persona oso sensiblea, eta
ez dakit jazarpena esan hitza, baina, bai, gaztetan bizi dituzen alako gauzak, horrek lortzen zuen ere pixka bat, barrera bat edo beste mundu bat, eta sortzen zenuen, ez, zure burbuia, eta nik ere uste dut igual, hasieran estetika honek ere laguntzen dizula pixka bat markatzen edo, ez, limite batzuk. Eta igual, gero bilakatzen da, zurea den gauza bat, eta jarritzen duzu historia berdinaz, ez? 50 urte eta tximakin horretik, baina, pixka bat horrela, eta bai. Ongi sentiarazten balin bazaitu, bai. jantzitsuena ez. Bai, ni honekin ondo, sentitzen naiz, bai. T-shirtarena pentsatzen daut, egia da badela ere ekonomia bat edo gure militantziaetan usu ekoizten ditugu t-shirtak edo gauzak ere zentzuzkoak direnak sartu behar delako batzuetan diru pixkat gure kutxetan, baina gauza da ere sartzeko talde batean edo ere adierazteko kanpoari zer borrokari edo zer emaiten duzun, eta zer jantzen, eta beraz zer irudi eramaiten duzun zurekin. Baina aski ambivalentea izan naiz betidanik horrekilan, nun batzuetan gainera zure burrokako t-shirtak ez dira politenak. Eta egia erran behar bada ere gauza bat, nun aski batzuetan simple edo adierazi nahi dute gauza bat, eta ez dira beti estetikoenak, eta hola, beti izan da ere egokitze gauza bat, nun, depende zer kontestutan, zer jantziko dutan, eta abidez gaur aukera izaiten ahal nuen t-shirta militante baten jantzteko, eta hori zen baina egiazkiz nola naizen erosoena, eta dira jantziko loretsu edo pixkat ene pertsonalitatea ikartzen duena, eta azkenean ez nau ere definitzen bakarrik borroka batean edo t-shirta batean. Baita batzutan beldur gira ere estereotipoan erortzea, jadanik badakigu engaiatua dela eta gainera erakutsi behar du, eta egia da hori ere kanpoko begiradak mugatzen algaituela. Nik aipatuko nuke, bakoitzak ditu bere kriterioak, ez? Bere vestimentan, estiloan, izaten aldela nire kasuen ertatera komodidadia, ez? Eta ez da inestetikoa. Ordan erte batera zuk aipatu duzuleiken borroka kontuko arropa bat ez dela inestetikoa, eske kontua da nire kasuen erte batera estetikoa ez izatea autu bat da. Osa niri hoi, niretako estilo bat da. Erakargarri izatearen kontrakoa da niretako erakargarrie. Ez olako historia bat, ez? Eta zuk aipatu duzu ere bizitzako adin batian jendea zauntzen nahi zarela, nera bezaroa izan daiteken arte batera, ez? Nerabe baten kasuen oiniken topo egiten nahi da bere personalidadeakin, orduan bere baitan daude personalidade handana bat, eta nahaste borraste hortan bere estetikan adierazten du. Orduan arpatzen alduzu arropan berean pijo baten, hippie baten, makarra baten, eta hoi edenak nahaste. Pues da, nahaste borraste hori momentu hortan bizi duen horren islada bat. Ez dakit, ni uste haunitzetan erraixa da parean duzun horren estiloa paitzea, iten duzu alako uste bat, ez, vestimenta horrekin, irudikatzat persona izaken olakoa. Baina eta guti egiten jartzen gara igual gure buruei buruz ziten alako hausnarketak. Ezinbestekoa eta gezurra litzateke jaitea bestearen begiradak, bederen niri doakionez, bestearen begiradak ez duela garrantzirik, eta nahi nuke hori lortu, baina maluruski bai badugu oraindik norma horren eta bai, mamu beltz horren presentzia beti hor da. Baina zuk jaiten duzuna aski interesgarria da, eta elkarrizketa hau prestatzeko edo irakurri ditugu artikulu batzu, eta izen bat du zure posturak, eta azkenean postura politiko bat da, azkenean. Estatu batuetan iduriz aski garatua dena, eta da aski neutro izaiteko gogo bat, albezain bat jende elkartzeko edo unkitu izaiteko zure inguruan, batzuentzat beldurgarri efektu hori sortu gabe, edo ezakit nola ezan, baina konotatu, eta azkenean elkartzailea da neutro izaitea. Bai, eta ari nintzen ere pentsatzen, zure entzutean, ean ez dakit konsientzia edo ez konsientzia edo ez dakit ze historio sartzen den hortan, baina hainitzetan zure burua begiratzen duzu ispiluan eta zurekiko ahemana den bezalakoa da, baina hainitzetan gertatzen da, ez dugula ikuspundua gure buruarekin besteek dutenarekin bezala. Adibidez, batzutan zure burua gojotu duzu eta besteek oso edo atxemanen zaituzte, edo atxematen duzu galtza hori
Eta zure itxurarekin, zure nortasunarekin, batzuek janen dute, ze guzkitsua ziren, ze poza, eta bagnetik oso gaizki zira, eta hori ere, galdera, horrengi beleko galdera da, ean hori lortzen dugun kudeatzen, talde kidetasunari esker behar bada olakoak gainditzen diren, lagungarri diren, ez dakit... Nik erraren nuke hau dena, aipatzen ezeten hau dena kokatuko nuke norman. Badago logika bat gizarte honetan dela liraintasunari buruz da hau kanonak edo, ez? Ez dakit ze gorputz eduki behar duzu gizarte honetan exitua edukitzeko, ez dakit nolako lana, olako... Zure burua irakurria izanen da, kanpoko begiradak beti dire normaren irakurketa hortatik, edo beti baino nuke beti erranen, gehiengoan normaren begiradatik da, eta zu hasten bali mazara zure burue epaitzen normaren logikatik, gusten duzu hori zaitzu gustatu behar, ez zara inoiz konforme egon behar. Orduan, zure baitan dago pixkat horrekin hori dena nola kudeatzen duzun, ja horrek zenbaterainoko garrantzia duen zuretako, edo horren kontrako begirada landu eta zuretako bihurtu dezakezu garrantzitsue hori ez kumplitzia. Hortan sinesten baldin baduzu, espioen aitzinean zaudela, batzuk irakurri dezaketen, agozbet monstruo bat zarela, igual zuretako hori ederra da. Alta, nire idurikoz, niri buruz norbaitek ederra naizela, berz bezala irakurtzen baldin badu bere begirada normatibo hortatik, niri horrek miniten dat. Niretako da, txusia. Eta nola jakin besteak zu begiratzean deja atxematen baldin bazaitu, nola jakin berak normetatik duela ikuspundu hori? Adierazteko manerak ertzen du. Derrepente argaldu baldin bazara rasten bora gutien ertea ze ongi zauden, inoiz baino be, eta argaldu baldin bazara animeleko depresioan zaudelako, ezin janez zaudelako, ertea ederra zaudela momentu horietan da, nire bizitzako fasik makurrenetako batean nago, eta horren ondorioz argaldu naiz, momentu hoketan eretako argal egotia gauzuet txarra da, eta zua izaren eri erten, ederra nagola unengatik, soi bai da normatik, ez? Bai, azkenean egia da, estetikari, azkenean estetika baloreak gehienek aski aman komunak ditugu eta ez gira konturatzen, bai, hori dela sistema honen parte. Idozin kasutan, sobran dago norbaiteren itxuraz gorputzaz solastia ezpada kontestu konkretu bat, konversazio bat edo modu zaindu bat edo galdera bati erantzunez, baina abia puntu bezala norbaitek iteolako komentario bat beti sobran dago. Eta askotan, aztertua izan da, baina neska eta txikidanik hori da baloratzen lehen azkenean edertasuna. Polita izaitea, ongi jantzia izaitea, eta etengabe jepikatuz, balore hori generatu dugu, eta iduritzen zaigu hori dela maitagarria izaitea. Horri bentsatu dut egiten zen tipidanik maitatu ditut gauza, sustut koloretsuak edo zakit, dirdiratsuak edo ekarria dena segidan feminitateari eta aurtzarotik eta segidan neska tipi aur bat zirelarik eta lotzen baduzu edertasuna eta feminitateari, diadanik normak segidan maiten duzu eta kuadro bat eta hortik ere handitzen zira pentsatuz hau da bai edertasuna eta norba hori eta nian dituko naiz feminitate hortan. Eta iduritzen zait, geroz eta gehiago handituz eta nerabe izanez eta gero mazte gazte izanez, feminitate horren kontra borrokatu naizela biziki, norma hortik kanpo izan nintzelako, baina adieraziz nor naizen eta janzkera edo modu ezberdinetan. Eta hau izan da ere biziki bortitza patriarkatuan kokatzen delako. Eta hortik pentsatzea behar bada ene feminitatea garatzen nuela nire kontra baina besteentzat eta behar bada gizonentzat super zaila izan da, azkenean ene baitan gauza hainitz eta pila aldatzen ziren eta olertuz behar bada ez nintzela ene feminitatean kokatzen gizonentzat ere ez. Eta hori izan da biziki nahasia eta neutrotasuna eta neutro gauza hori biziki trabeskatu dut horrentzat ere bai, berriz enegan aratzeko zain den feminitate gauza hori ez duena zentzurik ere ez, baina azkenean depende zer jantzten dutan, ideazi nahi ditut gauza ezberdinak, baina ez nauena kokatzen eta itotzen eta bere izen gauza batean. Da
norma horrek errandaut, ederan nintzela hola eta pertsona edo talde berezi baten dako, eta askatasun hori geroztagiago trabeskatu dut, garatu dut, eta hori da kidetasuna kuijaren bitartetik. Sustut badirelako adierazteko eta irudi ezberdin eta bizitzeko gure gorputzak molde hainbeste hainitzetan, nun azkenean kokatzen altziren eta ez da hori iritzirik, edo badira berriz desaiak itzen ditugu elkarrekin, eta hori askatasuna handi bat bizitu dut hori ulertu. Ene ustez gaur egun adieraztea koloretsu eta militanteak ez ditu dara hainbeste maite. Enentzat askatasun bat izan da, eta beste normatatetik ateratu naizela hori pentsatuz. Eta behar bada, etzen argi astapenean, baina hori izan da ere bai pentsatzea. Bena ditut bihotz koloretsuak ezagri, eta jantzi ez delako emazte polita izaiteko, baizik eta ni izaiteko, eta depende nun eta zer kontestuan izanen naizen, naiz berdin ikusia izanen. Dizkariak hartu, Ez izte bat ere sunaritanen. Ni hasi nahizen emuntaketan prestatzen. Gaina ari hasi delarik hitz egiten neutraltasunaz ideki dut eta ziren bakarrik gauza horiek hor nintzen berriz. Kontu. Zorrelakoak ditzen kamaran eta zu izketan hor nintzen ez da martxan hau. Ejan duzu, ongi ulertu badut, feminitatearen kontra edo borrokatzeko egin dituzula hainbat gauza. Baduzu adibide konkreturik horren esplikatzeko? Ene ustez badira erantzun hainitz horri eta bakoitzak baditu gauza. Zure baitako borrokak ez dira biziki beti argi eta ez da erantzun zehatzik. Nik uste, hala ere, badabat aski ulargarria izanen dena eta hainitzek bizitzen dutena da ilearena. Zer den femininoa izan, ileak kendu gabe, edo batzuetan ere asumitzea, bai, kendu nahi ditut, baina zergatik ez. Eta hiperfeminino izaiten ileak atxikiz eta beraz udan izaiten gona biziki polita batekin eta ile hainitz ditut eta beltzak, zen eta oraindik biziki zaila eta hortan egokitzen naiz eta kontestuen arabera ere erabakiko du nola jantzi eta batzuetan ere kenduko badakidut dalako ere ez naizelako segurua izanen edo ez naizelako ongi izanen kontestu horretan eta beraz nire burua lehentasunan ezagin nahi badut, batzuetan kidetasuna ez delako izaiten ahal memento batez eta beraz bakartasuna hori bizitzen alduzulako norman sartzen zilerarik, eta azkenean ezin duzu beti alternatiboan bizi eta gauza hori ezinbestekoa delako. Eta beraz, izaitea ere aski nola erran ona eta goxoa zurekin ulertuz, badire borroka batzuk ez dituzula eraman nahi edo ez memento hortan. Eta hortan ez naiz hor gaiten hile guztiak atxiki, baina justu ulertu zergatik eta nola egiten ditugun gauzak, eta janskera eta itxura hori dena da. Azkenean da aski zintzua izaiten gure buruarekin eta gure taldekiko ere normekin. Azkenean alternatibora joaiten zirarik beste normak eraikitzen dituzu dena den, eta justu ulertuz zergatik eta hori da. Ustaz, aipatzen zularik feminitatea. Itzurren gibelian, azkenan egan nahi duguna, da gizonentzat desiragarri. Uste dut, hola definitzen dela orokorren feminitatea, eta ez da, uste dut, gaizki abiatu girela, hortan definitzen balin badugu zer den feminino izaitia. Baina txari bat du, gizarte honetan, Ez baita ez bada gizonendako erakargarri izateko, baina emakume baldin bazara eta feminidadea baldin bada zure gestoa edo transmititzen duzuna femeninotzat hartzen baldin bada, persona normal bat zara, eta normala izatea ere saritua da. Orden, baldin bazara emakume bat, ez dituzunak reproduzitzen emakumetasunari dagozkion toki hoi denak, prezio arron garestia da. Eta bereziki garestia da kontrakoan gizon bezala sortu eta emakumetasuntzat dugun hoi reproduzitzen duzuleiken,
zara aski gizon, eta zara, bueno, zakit, emakume bat baino gutiago, zua izara estetikan, pixka eta hausnartzen nola eragiten datzu, nola hautatu duzu, naizara hortik atra nahian, eta hortik atratze hoi da kontrakorriente bat ere bai. Orduan, beharrezkoa duzu, inguratu egotea alako jendarte batetaz non bide hortan apoiatuko datzun, lagunduko datzun, edo zu izaten utziko zaituen, ez? Orduan, hor sortzen da alako kidetasuna, ez? Bilatzen duzu jende hoi, eta ausartzen naiz erratera, hasten zara momentu batetik goiti, zure bizitzatik atratzen jende bat, teorian inkondizionalki zure bizen egon marko litzaikena, dela kuadrilla, dela familia, arte batera, eta hasten zara zure bizitzatik atratzen, hain justuki reproduzitzen duen horrek kalte egiten datzulakoz. Ordan ez persona gaiztua denetik baizik, eta momentu horietan energia hori ez duzu behar. Ordan bilatzen duzu, bueno, zakit, jende bat akorde dagona zure behar horiekin edo, ez? Gizartea izaitzu behin da berriz gogorarazten baduzun edo ez duzun hori dena. Zuk familia, erte batera, familian gandik urruntzen baldin bazara eta bizi baldin bazara zure sorterrien, zure sorterriko denek dakiten orden zure jendaki, ez? Zure arbol genealogiko denen berri baute. Orden, solasten datzute beraieta zuen bizien egone balirizke bezala. Eta zuk igual aspaldi da beraien gandik urrundu zarela, baina gizartea izaitzu behin da berriz gogorarazten logikoena izan elitzakela, beraiek zure ondoan egotea, zu beraien ondoan egotea, orden, borroka jazten izakitzen. Aizara, egunero, bueno, horrengandik eskapo edo zakita armariotik atratze bat bezala, egunero armariotik atratzen, ez? Bai. Ez da izakitzen. Eta egia da, astapenetik taldekidetasun hori goraipatzen dugula, baina egia da, badituela bere aldezko jak ere bai, egin nahi du, talde horrek badula pizua ere zenbaitzutan. Gertatzen da. Batzutan, berda jakin utzi, baina kriston indaja suposatzen du. Eta jaiten duzuna, talde batzu berezkoak baliera bezala, baina horiek ere eraikuntza sozialak dira. Seiten dugu kronika? Bai, taldeak eraikuntza sozialak dira eta gustuak eta jantziak ere bai. Sakondu dezagun gaia Polingerekin. Itxura aipatzeko, beraz, janzkera aipatuko dugu, naiz eta mila moduz aipatzen alko den itxura, aipatzen arginituen beraz mintzatzeko manerak, edo posturak, adibidez, gorputzeko posturak. Aipatzen dugurarik, ere, etortzen zaizkit burura Paskar Irigoyenen hitzak. Irudiak ekintza, orain ordezkatzen dauku, itxuraren munduan, denak ira kontsumo produktu. Baina, kontsumo produktu izate horrek zer eranak du gutaz, eta jendarte aske bat ote gira, jendarte itxura hortan. Baditugu hainbat adibide erakusteko identifikatzen girera janzkeraren bidez eta identifikatuak girera ere bai jantziaren bitartez. Adibidez, mugimendu sozial, politiko edo kulturaretan guk komunitate bati identifikatzen gira jantzi batzuk emanez, baina gu ere identifikatuak gira besteen gandik, komunitateko kide bezala, jantzi batzuen bitartez, eta estremura eraman zuen La Semaine du Pays Basque aldizkariak, egin zuerarik azal bat, leluk abertzale tituluarekin, eta nun agertzen ziren hainbat pertsona ustez abertzale zirenak, beraz ezaugarri berezi batzuekin, petientia, t-shirta eta abar. Ikusten dugun bezala, itxura moldatzen alda, bai, biztan da, moldatzen aldugu talde bateko kide izaiteko, baina itxura ere baztertzailea izaiten alda. Adibidez, metal kontzertu batera joeten zirerarik reggae t-shirtekin eta alderantzizkoa. Hor, edo baztertua zira, edo zuk baztertzen duzu zure burua, dependi ze hainetaraino autu bat den. Hor, adibidez, gogora etortzen zait ahbasoen edo amatxia aitatxien ejanak, garaian erraiten zuten igandeko jantzia ateratzen zutera, mezara joaiteko, merkatura joaiteko, hots plazara joaiteko, Veblen ikerlariak 19. mende bukaeran, erran zuen, beraz, langile klaseak, jantzten zuela jantzi bat pixkat beharrez, bere gorputza estaltzeko,
baina beste klase bat identifikatu zuen, eta hori zen aixialdi klasea. Eta horiek diantziak jantzen zituzten, haien aixialdientzat eta etzen behar batetik heldu. Veblen eta gero, beraz, Pierre Bourdieuk teorizatu zuen beste gauza bat, distingzioa edo deitzen zuena, erakutsi zuen nola langileek edo soldatapekoek ber diru zamarekin ez zuten ber gauza erosten. Eta nolaz langileentzat lehentasuna zen adibidez diatekoa erostea, diru zama berdinarekin, eta soldatapekoek erosiko zituztela gehiago diantziak. Eta horrek markatzen zuen nunbait haien posizio soziala eta beraz haien klase soziala, eta hortik bai haien diatorria, baita ere haien oraingoa. Mendebaldean, historian zehar, beraz, nahi izan da erakutsi estetikak, artistikoki dianzteak eta abar, bazuera orain pisu handi bat, eta ez zuela gehiago gure sozial maila erakusten eta abar. Baina, erraiten aldugu hori ez dela frogatua hainbeste, eta beti gure posizio soziala erakusten duela dianzkerak. Ikusten dugu gure dianzteko manera, beraz, eta gure itxura ez dela kasualitatea, eta diskriminazio bat ere adierazten alduela. Adibidez, joaiten bazira lan elgerrizketa bat egitera eta diantzia bazira manera batez, baztertzailea izan daiteke zure diantzia. Eta hor, zure parekoak ukaiten aldu aurreritzi bat zure posizioaz, inkontzientea izaiten aldena, edo kontzientea, dependi, baina eragina ukaiten aldu beste faktore batzuekin, biztanda, zure lanaren atsemaiteko momentuan ez. Orduan bai, gaur egun ere, diantziak markatzen du zure klase soziala, edo nundik heldu ziren ez. Badira jende batzuk, ez direnak gehiago beren burasoen ber klase soziala, diru gehiago erabaziko dute adibidez, baina atxikiko dituzte kulturalki ber referentziak eta diantzien bitartez ikusiko da nunbait haien diatorria. Eta hori importantea da azpimarratzea, diantziak badu oraino pisu bat gure gizartean eta dominazio tresna bat izan daiteke. Asten algira? Bai, jandu baiet. Ah, bon, ados. Asia gira jara. Ados. Bai, ikain. Zain zinatu zira. Ukanen dugu... Azken esaldi hori espero dut filmatu izan dira. Izanen dugu hastia nik uste reakzionatzeko bideoari, baina interesgarria iduritu zait aipatu duelarik bukaeran nola egokitzen ginen edo behartu ginen egoera batzuetan. Zuk aipatu duzu saria gogoja da ostion eta iduritu zait esaldi horrek hainitzekan nahi zuela, zen eta bai pixkat gira mendi baten gainean bezala, behar dugu girena izaiten segitu, baina behar mementuan gauza batzu behar dituzu lortu bizirauteko, eta behar duzu entzuna izan eta iduritzen zait. Ez bazira minimo bat norman sartzen alde batetik, lehenago feminitatea aipatu duzu, edo egokitze fisiko bat lanbide baten izaiteko, jantzimontu batean, galtzen alduzu zerbait, edo ez zira zure ahotsa deusestua da, beraz, hortaz zuk behar bada, zu lan munduan edo behar izan duzun behar egokitu edo egin duzun manera batez hortaz libratzeko? Ni izan naiz beti aurka borroka egiten duela. Txikitan Irunera, esaten ezin da txandalean joan. Ez, pixkat ikusteko, ez? Nola zen. Orduan beti kontra borrokan, 18 urte eduki arte, jasate mendik aurrera ja. Nahi dudan eginen dut. Bai, horrela. Ile luzea utzi eta guzti hori, baina bai. Eta lanarena, noski baita ere, beste autu bat. Tatuajea gustatzen zitzaizkidan, marrazkilarian itzen eta hori, baina esan hon ikasiko nula. Eta nire gustatzen zait, estetikoki, egon marrazkiz josita. Ez dirudi, baina batzutan laguntzen du. Lagunek laguntzen du jendeari beste pausu batzuk ematen. Bai ez? Terapia moduko zerbait da? Terapia, autoafirmazioa eta bai. Eta kidetasuna ere hortan sartzen da, ez? Badago, sortzen da hor ere, pixkat implizito igual ez dagona, baina bai lehen komentatu duzun bezala. Ja bakarrik tatuajek emategatik ere bai, ja sortzen da holako jendearen artean, badidu laguntzen dula pixka bat
jendea hurbiltzen, edo bueno. Gainera, tatuajeana bai da gauza bat irakurria izan daitekena, segunta zeinan begietara, persona hori bortitza da, edo kontrara, persona hori guai da. Eduki dezake, bi... Arran esageratuak izan daitezken bi irakurketa. Endaiako parkean, seme alabakien ginena txikia zirenean, aurrekin pasan nintzen, eta nire mazteak ikusi zuen hor bi aur, begira, eta mira, ze matxote. Ez da, farrez, hori ez diazutelako zagutzen, ez da, hartzen duzu klitxe bat edo, eta diz, ostras, baina, bueno, handia potoloa, tatuatua, ez dakit, ez? Bai, konklusio bizkojak. Baina, bueno, igual persona hori igual txikitan izan da igual ni bezala. Osea, ni izan ez bera bezala txikitan. Eta hor ikusten duzu pixkat referente bat, ez? Nola, barrera hori sortu edo, ez? Osea, horrek ematen du olako, ez dakit. Nire kasuan, ez? Osea, gero bilatu du hori segurtasun hori gehiago arte martzialen bidez, zeran baino, estetikakin ez dut sumatzenik ematen dola horrelako barrera o blokeorik, ez dut uste. Hori asko aldatu da, eta gaur sortez ikusten dugu jendea moto askotakoa, eta hori, bidean ikusi duguna metal taldetan, eta hori, azten zera gero, edo estetika bertzalearekin eta historiarekin ikusita, ez dut uste hor barrerari daudenak. Azkenean bilatzen dugu personarekiko, horretakasun, bibratzeko modu berdina eta hori topatzen duzunean gainontzekoak ez doa jola. Polinek aipatu du momentu batean klase sozial baten parte ginela, eta tatuajarekin paralelo bat sortu zaut buruan. Egia da, badela fenomeno bat, pentsatzen goi garren mendean hasia zena, baina klase sozial apalagoen erreferentziak bereskuratzearen tatuajea hortik dator, berez itxasuan ibiltzen zirenek edo egiten zituzten, edo preso zirenek. Hemen guztia ez, hori bada arte zera, bizka bat ez? Europan diot, gero ez dute. Eta egia da gaur egun, janen nuke klase sozial altuetako jendeak bereskuratu duela ere tatuajea, beste modu batean, ez berbazu tatuatua ziren bezala, baina bilakatu dela... Ni baino gehiago ere, bai. Kapitalismoa sartu da sako gure munduan. Denean egiten duri kapitalismoak. Gauza baten aurka ezin duenean, berak egiten du. Ez, dena, egantzi eta... Alternatiba bereskuratzen du ere kapitalismoak. Aste asko ere daude sartuta tatuaje estiloa kapitalista horretan, non prezioak berez garestia da tatuajea. Zari zera bertako artisau bat ordaintzen. Bertan bizitzea garestia da. Orduan, azkenean, prezioak ez dire merkeak, baina iritsi gara puntu batzutara non flipantea da. Ostian aipatu ginuen ere talde baten parte izaitea, beraz metalzalea izaitea eman dezagun, edo talde feminista baten parte izaitea, baina nola egin talde baten parte izaiteko gua antzigabe, eta nola kokatzen den individualtasuna talde baten parte girerarik, batzutan berta jakin taldetik ateratzen, aipatu zulenago, ez dakit batu zuen nolakorik, berbada bizi izan duzuen nolakorik. Nik eranen nuke kolaz bat bezala egiten dutela. Ez dago korronte bat funtzionatuko daten eguneko unian. Orden, hautatzen dute jendarte mota bat, energia mota bat duena, momentu batzutan pila kargatzeko zentzu batean. Baina deskargatuko bat bertze zentzu batean. Orden, bertze toki batean kargatuko dut deskargatu den hori. Nik uste, hainez pixket, abstraktuki kontatzen, baina niretako euskal identitatea nola ulertzen duten, ni nor naizen euskal identitate horren barnan, eta queer mundue nahiko zaiak dire biek uztartzeko, ez? Orduan, hautatuko dut momentu batean queer mundue, izanen dela bastante kanpo, ze bastanen eskasia dugu, eta orduan bastante gatrako naiz. Baina lurrai lotu edo nik nire euskal identitatea nola ulertzen duten, hirigunean ez dut harpatuko, hirigunean harpatuko kapitalismo hutse. Orduen ez da tasetzen hirien bizitziak, baina ez da tasetzen bastanen bizitziak, orduan ibiliko naiz, kidetasun diferenten bile, momentukoan ere momentuko beharren arabera. Eta gero badut bertze kidetasun bat ere dela nire buruekin bakarrik egotia. Gaur den egunean, hain izena balietzen inoiz baino gehiago, hor bai kargatzeitu dela pilak.
justuki galdegin dizuego ean bazinuten obiektu kutxunik edo zerbait hon egiten dizutena edo justuki pilak behitz kargatzeko edo momenturik, tokirik, obiekturik. Eta uste dut horbildu ziztela zerbaitekin. Hasten da. Bai. Bale, pues hau da nire gitarretako bat, dendan daukan nirekin, eta niretzat hau izan da salvazio bat. Hau izan da beti lagundu diana bidea topatzen eta gauza txarrak eta kanporatzen. Marrazketa edo zera baino gehiago. Zer jendeak esaten denean marrazketan zure artea, eta niretzat arte gehiago da hau, ze emozioak benetan atetzen ditut honekin, eta marrazketa azkenean askotan gurean da artizautza. Beste, hau da oso kutxuna niretzat. Eta gainera badu, esplikatu diguzu hastian, hori kameretatik kanpo, bazuela lagun batek egindako lan hori. Bai, hau Japoniako zera pattern, ez dakit nazaten euskera, pattern, estilo hau japoneara da, eta bat dijoa nire hau ere bai. Hau da kanji bat. Kanjia zer da? Kanji da Japoniako ideogramak, eta hau da garra edo. Pizkan ere zera. Bai, hori, musikaria. Ean, zein itokatzen zaio? Hankenaken zerkarri. Karri dut kuaderno bat. Erosten dut kuadernoak xurien, eta iten duten ere eskizta agenda, bullet journal bezala zantunen bere egunean, ez dakit, bai, zantzun duzu. Azken finean da, agenda bat itea, dena iten duzuzuk, baina baten zara tarteka, landu bezakezu tipografia arte batera, rotulodore berezi batzukin, edo marrazkiek sartzen, eta nire haitzen nahi ziten, momentuen interesatzen zitenan, arabera. Horren txerian hasi bar naizela ez dakit nik ze ikasten, iten dut alako ohitureken alako kuadrotxo bat, eta gaten naiz apuntatzen, eta da bizke bat nire buruekin konektatzeko, ez? Hasten naiz momentu hortan gogoa duten horiten, eta orduen konstienteago naiz momentu hortan zain naizen bizitzen edo non duten fokoa, edo da nire buruekin konektatzeko azken finean. Orduen batzutan marraztu iten dut, bertze batzutan idatzi iten dut, bertze batzutan bertze gabe agendan apuntatu gauzek. Eta hori xen? Nik autuak egin barri izan ditut, eta zaila zen, beraz ikusten dena da niunuarekin diniz eta ez da ariketa erresa, eta bestenaz ekarri ditut bi liburu. Eta aurkezpenean, pentsatu behar zen zein diren zure obiektu kutxunak, eta bat ditut obsesio bat liburuekiko. Eta ez bakarrik irakortzea, baizik eta ere ukitzea, aipatzea, analizatzea, badu gauza bat nun liburu asko ditut etxen, eta gehienak ez ditut oraindik irakurri. Justu potentzialak idekitzen dituelako, eta orduan hautatu dut Tupust, da komiki kolektiboa, hiru atalekoak, eta lehena izan zen ni gaiarekin, zu izan da bigarrena, eta hirugarrena da gu, eta beraz hau dut hautatu kidetasuna ipatzen delakoan, gu hitz hori zer ekartzen duen edo zer asmatzen aldugun gu kidetasun horrekiko hitzarekin, eta orduan ustez liburuek badute podere hau. Ez baita ez bada liburua, baina hitzek dute podere hori, eta ulertzen dut ari gaiten duzularik botatzea eta idaztea askatzen duela. Itxura ikartzen dugularik, itxura hainitzek hartzen diogu ere hitzer, hautatzen dituzu eta egokitzen dituzu zure hitzak depende kontestua, eta azkenean zure mustroarekin aski ongi zirelarik eta kidetasun hortan ongi sentitzen zirelarik zure hitzak ere askiagoak dira. Nik azken boladan hau izan hausnartu duten hau izan da, aiatu naizela gaurden egunean hitzak jartzera nire beharra unitzei, nire kidei esker. Bauten komunidade hor, azkenan nik hautatu duten personekin nago, ez? Bereien begirada niri erakutsi datete, eta erakusten nahi diren biztartean, ni hain naiz forma maten bizitzen nahi naizen horri. Hitzak jartzea dena delako horri garrantzitsua da, ez? Erteko, bira, hau da gertatzen nahi zaitenak, benga, kokatu naiz, ez? Eta idazteak, irakurtzeak, igual literatura ere badelako kidetasun hori, ez? Ez dakit zertan giren gure urra eder juntan,
Kolatzen. Nik bukatu dut uste dut. Nik ere bai. Egin nizun Bai. lurra bat. sentatu bat. Bai. Eta kolatzen ari giren bitartean, behar bada justu eskertu nahi zintuztegun, gomita onarturik, eta momentu hori elkarrekin partekaturik. Biziki goxo zen. Bai. Bai, gordetuko dute esaldi hau. Biziki polita da. Nik sartu nahi Bai. izan dut Bai. euskal kultura orokorrean eta lurra ere bai, ez? Arpatu dut lurra, bueno, ez dakit haziendakin da ona Andre bat, bertze kultura batekoa da, baina bueno, balio du, berdin, ez? Ardua ere sartu dut, dantza, bertsoak, bueno, ez dakit, koloretako mundua, bueno, eta hor patu dut bukaeran ez da fazila, egia da maldagoiti izaten dela unitzetan, baina gustoko toketan aldaparik ez, edo ez dakit. Ez dut hainitz kolatu, baina jehinik hitzak, aipatu ditukurako hitzak hainitz, baina ere jolastu naiz testurekin edo irudien testurekin, nola zor artilezkoa eta ariak, eta gero hor bada joskera edo duditzen zait behar bada oiala bat badela eta nun josiak diren molde ezberdinetan, eta duditzen zait, eta hori lotzen alda edo zein konzeptuari, baina kidetasuna ere testura, kolore ezberdinekoak direla, eta kuadrotik kanpo izaiten aldera, makurturik, eta azkenean gure ikuspegi guziekin osatzen aldela kidetasuna ahal eta nahi dugun bezala. Bale, neria da gehiago, bueno, pixkat nire bizipena edo izan daiteke, ez? Pues pixkat loturak edo bilatzen dituzunean, eta igual zailtasuna da denean edo, pues inoiz ez dugula ahaztu behar, garai ilunetan, argia gu gerela. Niretzat importanteena hau da. Ez dugula ahaztu behar, argia gure barrean dagoela, eta horrekin bolsik egela gero lotu beste jenderi. Nahi duzu zerbait gehituzuk, ikusten zaitut papertxoarekin. Eman. Jarriko dituzu koloretako munduan tartean, bien tartean hori. Hemen? Koloretako mundua bien artean. Barkatu. Hoxe. Kanpotik gutaz ikusten dena faktore hainitzek osatzen duten kolaketa bat da. Nahi ala ez, jendartean bizi izanki, lotzen gaituen kidetasun bakoitzak aztarna bat uzten du guregano.